Azken urteetan, Nafarroako Unibertsitate Publikoan egindako ikerketek, ateak zabaldu dizkiete hainbat taldeei enpresa mundura salto egiteko. Azken hamarkadan, teknologiaren munduan bide egin duten spin-off txikiak sortu dituzte. Hauek dira adibide batzuk. Osasun arloan hasiko gara. Inertzia sentsore txiki batek pertsonen aktibitate funtzionala neurtzen du. Mobalsis enpresako ikerketa taldeak garatu dituen software batean eta algoritmoen aplikazioetan oinarritzen da. Horien bidez, sentsoreak detektatzen dituen seinaleak interpretatzen dituzte. Seinaleetatik lortutako datuek osasun egoera orokorrari buruzko informazio asko ematen dute, eta batez ere pazientearen errendimendu fisikoari buruzkoa. Datu asko analizatu ondoren, aditu baten ondorio berdinetara iristeko gai gara. Parametro batzuetatik abiatuta, harago joan gaitezke. Eta parametro horiek hobetzeko ariketa fisikoak aholkatu ditzakegu. Horrela, ahal den neurrian, adineko pertsona batek dituen arriskuak txikitu ditzakegu. Geriatrian egindako lanak sentsore horien balioaren adibide dira. Inbasiboak izan gabe pazientearen jarraipena egin daiteke. Gabeziak hobetzeko ariketak aholkatu eta izaten ari den evoluzioa, ona edo txarra den, ikusi. Zentzu horretan, pazienteen errehabilitazioak eta baita neuroerrehabilitazioak ere lan tresna berri bat dute orain. Lo bueno es que se puede cuantificar objetivamente, que no es alde ona da objektiboki neurtu daitekeela. Ez da ikusten duzuna edo iruditzen zaizuna. Adierazle objektibo argiak ditugu, erakusten dutenak zer ari den hobetzen eta zer ez. Honek, profesionalari laguntzen dio pazienteari zer gertatzen ari zaion jakiteko. Zer egiten ari den ondo eta zer gaizki. Mugimendutik ateratako seinaleak irakurtzea baliagarri izan daiteke kirol zientzien arloan ere. Lesioak prebenitzen lagundu bai dezake. En el centro de investigación en medicina deportiva de Pamplona, Iruñeko kirol ikerketa eta medikuntza zentroan sentsoreak erabiltzen dituzte iraupen lasterkarien lasterketa patroia karakterizatzeko. Hortik, fisioek erabil ditzaketen ondorioak ateratzen dituzte, lasterkarien teknika hobetzeko. Teknika hobetzen bada, emaitzak ere hobetu egiten dira. Mejora sus resultados y sus marcas. Vale. Y ahora ya te puedes mover. Podemos analizar cómo un langile batek eguneroko jardunean egiten dituen mugimenduak analiza ditzakegu eta luzarora lesio bat eragin diezaioketen mugimendu okerrak detektatu. Mobalsisek garatutako sistema erraza da erabiltzeko. Emaitzak berehalakoak dira eta edozein tokitara eraman daiteke. Ez da beharrezkoa pazientea zentro espezializatu batera joatea. Antzeko ezaugarriak ditu Eversenseko ikerketa taldeak garatu duen ekipoak. Aparatu honek asma eta antzeko gaitzak prebenitzen eta monitorizatzen laguntzen du, giza hatxaren analisiaren bidez. Guk egin dugun aparatuak ez ditu froga inbasiboak egiten. Azkenean bakarrik haizea aparatuaren zehar bota behar da, eta gero aparatu horrek prozesatu ingo du haize hori daukan sensore batekin, eta horrek azkenean emango dizu zenbakitxo bat. Eta zenbaki hori da medikuari ematen diona, informazioa ematen diona. Vale, puede comenzar la prueba.
Kanporatzen dugun atxak 500-tik gora konposatu ditu. Horien mailak gure osasun egoerarekin lotuta daude. Gaur egun ekipoa oksido nitrikoa analizatzeko prestatuta dago, arnasbideekin zerikusi zuzena duena. Beraz, erakusle ona da asma edo EPOK gaixotasunak detektatzeko. Analisia erraza, merkea eta batez ere azkarra denez, 5 segundoan ematen du emaitza, pazientearen jarraipena egiteko egokia da. Orain arte nolabait tratamenduak itxuan egiten ziren. Medikuak erabakiak hartzen zituen pazientearen sentsazioetatik abiatuta, ez baitago parametro objektiborik arnasbidea benetan nola dagoen jakiteko. Oksido nitrikoaren analisiak pazienteak behar duen botika dosi zehatza har dezan laguntzen du. Teknika hau zabaltzen eta estandarizatzen ari da, baina oraindik bidea luzea da. Teknika honekin, bai guk daukagun biomarkadorearekin edo eta beste biomarkadore batzukin fenomeno asko ikus daitezke, orduan nik uste arloa handia dela. Osasun arloa alde batera utzita, Nafarroako Unibertsitate Publikotik ateratako 3. spin-offak, TAFCO Metawirelessek, ingeniaritza elektromagnetikoan garatu du bere aktibitatea. Zehazki, TAFCOk simulagailu elektromagnetiko berritzaile bat asmatu zuen. Tresna garrantzitsua da antenak eta mikrouin dispositiboak diseinatzeko eta bateragarritasun arazoak konpontzeko besteak beste. Ikusten ez diren uinen mundu hori, ba guk analizatzen dugu. Adibidez, parke eoliko bat eraikitzeko, inguruan uinak edatzen dituzten instalazio guztiak kontuan hartu behar dira. Irrati, telebista edo telefono uinak. Frekuentzia espektroa oso zabala da, eta bere eremuan aerosorgailuen presentziak zer eragin izango lukeen jakiteko, simulazio eta eredu matematikoko aplikazio asko behar dira. Gaur egun, parke berri bat ireki behar duten momentuan, administrazioak eskatzen die hori, jakitea nola eragiten duen hori komunikazio hurbilenean dauden sistemekin. Analisia nahiko komplexua da, ez da erraza. Egiten diegu guk berriro simulazio bat bezala, situazio horretan, eta orduan ikusten da, ea hobetzen den lehen hain txarra zen lekuetan. Networkinga da enpresa honen bigarren negozio lerroa. Mantentze zerbitzua eskaintzen du komunikazio sare konplexuentzat, Osakidetzarena esaterako. Gaur egun telefonoak asko aldatu dira, ordenagailu txiki bihurtu dira, dei simple batetik harago doazenak. Aparailu hauetan dena datuak dira eta datu horien gainean aplikazioak azaltzen dira. Gaur egun dena egin daiteke guk esaten dugu bezala remoton, orduan beraiek esaten diguten arazoarekin guk egiten duguna da pixka bat analisi bat. 10 lagunez osatutako enpresa honen proposamenen artean daude belaunaldi berriko ari gabeko sareen planifikazioa eta optimizazioa, edo irrati frekuentzietan oinarritutako aririk gabeko komunikazioaren garapena besteak beste. TAFCO Metawireless, Eversense eta Mobalsis, azken hamarkadan Nafarroako Unibertsitate Publikotik sortu eta enpresa munduan lekua aurkitu duten 7 spin-offetatik, 3 dira.